Kaixo, gure izena Paula eta Aitor dira, eta zuena zeintzu dira? Nora. Marcos. Noizbait etorri zaite bitartekaritzara? Ez. Ba, hemen ditugu arau batzuk, egia esan, ez jarri ez izenak, eta ez iraindu eta ez jotaleko guztiak. Eta zer gertatu da, Marcos? Ba, futbolen gauden jolasten, biak falta bat egin dit, eta esan du ez dela izan, eta borrokan hasea. Eta nola sentitu zea? Ba, minduta. Eta nora, importaituko litzaizuken zer gertatu den esatea? Ba, esateula faltan diotela eta nire ustez gorputz esaltu diotela. Eta nola sentitu zea, Nora? Ba, xelez ez diot falta egin. Eta, Marcos, orduan zuk esan dezuna da, zeudetela futbolen jolasten, da biak falta bat egin dizula, eta minuta sentitzen zehala, no? Bai. Eta zuk Nora esaten dizu, Marcosek esateula falta bat egin dizula, baina zuk egin diozu korpo bat sartu, eta sentitzezea asarri. Bai. Eta noizbait gehiotan pasa zaizue hau? Bai, ez da lehenengo aldia, lehenko astende baita pasazitza egun. Nora, importatuko litzaizuke esatea Marcosen iritzia eta nola sentitu den? Ba, esan du falta bat indiotela eta minduta sentitzela. Eta, Marcos, importatuko litzaizuke esatea norak esan duena eta nola sentituen zure hitzekin? Ba, beha esan du, ni esan detela falta izan dela, eta esan du gorputza sartu ditela, eta asarra sentitzea. Eta ze konponbide bururatzen zaizue gatazka hau konpontzako? Ba, hurrengo partidua igual arbitroakin jolastu. Eta zu Nora, ados zaude Marcosen esan duenekin o beste konponbide bat buruatzen zaizu? Ba, ados nago esan duenekin, eta zaitez errokurritzen konponbideotzako. Orduan, esan ezute, biak, Nora ados zaudela Marcosekin esan duena, eta arbitro batekin jolastea aurrengon, Bai. Oain txosten batzuk bete beharko dituzu, Eta guain hemen firmatu batzu. Hemen firmatu batzu, Marcos, zer dela dutako azioa? 5C. Azu Nora? 6B. Guain bi papera bete bat dituzue, eta da gure lana baloratzeko. Banda gutxena, eta lau da altuena. Eta beran komentario bat nahi bali duzu jarri.
beran jarri. Izena jarri behar delako zerbait, ez? Ez da jarri behar. Bale, eskerrik asko etortzeagatik eta nahi zuenen hartu zatetu, lasai. Pabloak esan duna, eskerrik asko etortzeagatik, eta